Badakigu zuk egindakoa dela Marea Urdina proiektuaren baitan, Azpeitiko udalaren laguntzarekin eta Gautenaren kolaborazioarekin, hor sekulako murala egin duzu, ezta? Bai, azkenengo lan hau oso potenti izen zan da, lan handik eta egarra izen zan da. Orain irudietan oso azkar ari gara ikusten, bideoa hor azkar doa, baina zenbat demora eman duzuzuk hori egiten? 3 aste oso izango zin, egunero lanin egon ginen hor, Eta eguraldi ona, ez? Zorionez? Egiten bat egualdi ona intzun, euri pixket intzun egun batzutan, baina niko ondo antzan, portau zan, suerte eukin nun alde hortatik. Zein izan da, horrekin transmititu nahi izan duzuen mezua? Hori, Marea Urdinak apirila birako ekimenako gauza dutu nahi zuen ekimen bat izen zan, da tartiman mural honek gertentzun, hori, behaile gatatako txapelketa bateko argazki txapelketa bateko argazki bat pasau ziren, da hortiken sortutako murala izen zan. Oso polita. Ilusio egingo ditu noski horra aurretik pasatzea, eta herritar askori ere bai, eta mezu hor geratuko da urte askotarako.